Edu Apodaka goizeko azken itzaldia emango dugu. Bueno, Edu EHUko irakasle eta ikerlaria da, soziologian. Eta, bueno, ba, irakurri izan dizkiogu gauza ugari azken urteetan, jakinen ere bai. Eta, bueno, iruditeriaren ikastaroa honen izenburuan iruditeri berrien bila, iruditeri hitza, imaginarioa hain zuzen edukin kontrastean sortutako ikastaroaren bigarren partearen titulua hortik etorri zen, ez? Nolabait eduk esan zigun bai utopia hitz egiteko iruditeria hitz egin behar da, ez da. Bueno, berak orain emango digun hitzaldia ba, uste dut goiz honetan aipatu da behin eta berriz, edo behin baino gehiagotan, eta da nolabait ba, praxia eta pragmatismoa eta utopia, ez? Beste modu batea esan da, erradikaltasuna eta pragmatismoa nola ezkontzen diren edo zer gertatzen da horrekin, ez da? Aurkeztu zaitut edo, zure txana. Bueno, egia esan iruditeria dena astuta daukate. Utopiari buruz, bueno, egunon, eskerrik asko dan hori. Utopiari buruz hitz egitera gonbidatu ninduten, eta orduan nik berehala pentsatu nuen, bueno, utopiaren kontra hitz egingo dut, eta pragmatismoa defendatuko dut, eta horretara etorri naiz. Baina, bueno, gero aurkezpena, bueno, hau prestatzen ibili naiz eta azkenean neko utopia zalea atera zait. Baina helburua azkenean hori da, pragmatismoa defendatera etorri naiz. Batez ere, orain atera da gainera, Iñaki aipatu du Marx eta Engels, eta Marx eta Engelsen ikuspuntua hartuko du niretzat, hori izango da nire jarrera, eta haien tesiak edo defendatu, bueno, egokituta, moldatuta nahi duzu moduan, baina azkenean hoiei utzi nahi diet. Bueno, nire aurkezpen honek alde bi ditu, bata txarra eta bestea ona. Txarra da oso luzea dela, ez dugu astirik izango, orduan moztu didazue zea nahi duzuenean edo ordua denean, lorea mesedez, bost minutu lehenago abizatu. Eta ona da asko esan da dagoela. Albak ere nolabait ireki duen hildotik joko dut nik, eta gauza asko pues, nolabait esan da daude. Beste batzuk adibidez Idurreko orain aipatu du dituenak. Bueno, ni oso trebeaz naiz honekin, eh? Zelan pasatzen da hurrengora? Bueno, hemen daukazue zerbait gertatzen da, ez da ikusten ondo. Bekoa dago moztuta. Bueno, abia puntu bat behar nuen eta abia puntua gure egoera da. Marc Fischerrek jarri zion izen on bat, nire ustez, errealismo kapitalistan bizi gara. Errealismo sozialistaren hildotik hartu zuen ideia hori, eta azkenean gure errealitatea ulertzeko eta bizitzeko daukagun modua azkenean nolabait mugatuta dago errealismo kapitalista deitu aldugun paradigma, imaginario, iruditeria, pentsamendu, sentimendu, modu askotara deitu aldiogu, baina azkenean horrek mugatzen du realitatea bizitzeko dugun modua. Atzera egiten baldin badugu, orain dela 30 urte inguru, 20. mendearen bukaeran, zabaldu ziren bi esaldi, nahiko, nik esango nuke, programatikoak realismo kapitalistaren oinarriak zein diren ulertzeko. Lehenengoa, oso ezagun, bueno, biak dira oso ezagunak eta olakoetan, Fischerrek berak erabiltzen ditu liburu horretan. Lehenengoa, Titek eta Jamesonen esaldi hori, errezagoa da munduaren bukaera irudikatzea kapitalismoarena baino, ez dakit hortan jarraitzen dugun, orain dela 30 urte botatako esaldi bada, eta bestea, Margaret Thatcherri edo egozten diogun, ba hori, ez dago alternatibaik. Ez dago, hau da daukaguna. Bere momentuan izan zen, kasi-kasi hauteskunde lelo bat, gu gara alternatibariko berena esateko, baina gero hortik gutxira bihurtu zen, ez dago besterik.
neoliberalismo, kapitalismoa eta hau, hemen dagoena, besterik ez dago. Bueno, horri kritika egin behar diogu, baina azkenean hori, ikusten dugu hori dela, nik askotan erabiltzen dut hitz hori fatalismo bat, hau da, orain momentu honetan gure imaginario kolektibo nagusia hegemonikoa, imaginario fatalista bat da. Ez dago alternatibarik, hau da dagoena. Eta horrek ematen gaitu, jakina, ezintasun kolektibo batera, ezintasun kolektibo, kolektibo batez ere azpimarratu behar da hori, gero esango du zergatik. Eta onarpen batzuetan ohar gabe batera, eta azkenean onarpen hori da sistema eta errealitatearen violentzia onartzera. Fatalismoa, ezintasuna, etxipena eta violentziaren onarpena. Violentzia kasu honetan, askotan esaten dugu, violentzia simbolikoa, strukturala, instituzionala, berdin zait. Azkenean da, errealitate bat besterik ez dagoela eta ezin dela ezer egin, eta ez dagoela alternatibarik. Onartzen duzunean, onartzen duzu, une horretan, errealitate hori ezartzeko dagoen violentzia osoa. Eta azkenean hori da, hitz egin da, ez? Ez dago utopiarik, distopietan bizi gara, distopiek hobeto esan ilikatzen dute gure imaginario distopiez beteta dago, bai, baina azkenean utopia bat badugu, eta utopia hori utopia neoliberala da. Bueno, ona ekarri dute, hau oso ezaguna da, aber, ondo ikusten da, ikusi baina ez dugu egingo zer den zuten. Bueno, ezagutzen duzu pelikula, segurunera, distopia bat, oro, pelikula hau nik esango nuke, bueno, natibo neoliberalentzat, euren nolabait ipuin euren mitoa dela, bueno, natibo neoliberalak 21. mende honetan jaiotakoei deitzen diet, baina gu eren nahiko natibizatuta gaude, ez? Hemen ikusten da oso ondo zein den azkenean utopia neoliberalaren mezu nagusia eta horrezagatik ere zein den egitura, ez? Danok danon kontra. Leia, guztion kontrako leia. Eta leia horretan bakarrik zeure burua sarduratu, hau da, akabatu behar dituzu beste guztiak, joko bat da, baina ez da jokoa, ez da jolasa, irabazi ala galdu, eta bakarrik zeure burua, baina ez daukazu. Eta horretarako, ba, trebatu behar zara. Bueno, pelikula ezagutzen baldin baduzue gehiago esan daiteke, baina horrekin nahikoa da. Horri ikusten da ezena horretan nola azten den jokoa, nola azten diren elkar hiltzen, nola azten diren irabazteko grina horretan edo zer egiten, nola azten diren, bueno, distopia bat da argita garbi, baina aldi berean gure garaiaren metafora edo analogia oso oso esanguratsua nire ustez. Bueno, ezagutzen duzu, pasako dut. Bueno, orazten dira. Bueno, nik eske holan irudikatzen dut batez ere gazte jendia, nik ikusten dudanean kurrikuluma egiten, ikusten dudanean oposizioak egiten, hau irudikatzen dut. Ez? Nik esaten dut gure alaben bizitza hau da. Edo hau izango da. Hori bai, gutxienez, gerlari terbeena neska da. Hori ere esaten diogu alabei. Bueno, pasako dugu, ez? Hemen daukazue oso laburtuta zer den hori, ez nahi sartuko, ze azkenean ba, esan dudana, leia, azkenean konsumo eta gozamena da daukagun helburu hori, distopia neoliberalaren helburu nagusia nork alik eta gehien gozatzea eta horretarako konsumitzea da, eta horretarako ditugu bi bide nolabait, goiko bide hartzen baldin badugu irudia, estiloa, branding hori kanporatu, publiko egin, jendearen sostengua jaso, eta honela arrakasta lortuko dugu, eta beste bidea, ba, betikoa, errendimendua, eta errendimendurako ba, beharko ditugu finantziazio bai moneta aldetik edo diru aldetik, baina baita finantziazio psikiko bat, motivazioa deitzen dugun hori, eta horretarako ba, etengabe motivatu beharko dira, eta bar, eta bar. Bueno, zan dudana, distopia bat badugu. Zer, horrein joaten zaitatera. Bueno,
Baina distopia horren kontra, lehen aipatu ditudan esaldi horiek sortu ziren garaian, apur bat geroago hasi ziren mundu foro sozialak, eta oso niretzat oso sintomatikoa dira mundu foro sozial horietan erabili diren lelo nagusiak. Hor dituzue hiru, nahiko niretzat nahiko mugarri diren hiru. Lehenengo mundu foro sozialean erabiltzen leloa hori da. Bestelako mundu bat posiblea da. Hamaseian beharrezkoa da. Salto bat dago hortan, ez? Eta aurtengoan, hor daukazu portugesez, Brasilen ingo da, eta portugesez dago eustea edo erresistitzea, sortzea da, eustea, eraldatzea da. Erresistitzea, horretara heldu gara, bestelako mundu bat posible den horretatik. Bueno, bakoitzak egin dezake bere irakurketa, nik egiten dudan irakurketa bakarra da, utopiatik pragmatismora, hauek ere, utopiatik pragmatismora jo dutela nolabait, eta horrek neurri batean gure giro politiko-kulturala, hemengo giro politiko-kulturala, munduko giro horrekin batzen edo parekatzen du. Bueno, horren bestez, esan dudan moduan, nik defendatu nahiko nuke antifatalismo bat, baina antifatalismo pragmatiko bat, eta aldi berean utopia zalea. Zer esan nahi dut horrekin guztiarekin? Bueno, lehen ere esan da, utopia betetzerik ez badago ilusio hutsa da. Gauzatu behar da. Eta gauzatu izateko asmatu behar dira bideak. Eta bide horiek ezin dira asmatu utopiaren tokian, kontrakoa. Asmatu behar dira oso erreala den gure distopia honetan esateaterako, gure realitatean. Baina, defendatuko dut, orduan, pragmatiko jokatu behar dela, utopiak betetze aldera, eta pragmatismo horrek badituela bi ezaugarri nagusi. Lehenengoa, fatalismoaren kontra gauzak efektiboki egin behar direla, oda, behar ditugula utopia zentzu horiek gauzatu, eta bestetik, hitzaren jatorrira baldin bagoaz, hor daukazue tapak mata, bizikontuak, jendearen bizikontu sumeak, arazo materialak, eta horiek ezin dira baztertu, eta kontrakoa, horietatik abiatu behar gara, eta horiei eman behar zaie nolabait erantzun bat. Bihar, gaur, bihar, hemen, arituko dira, bueno, hainbat nolabait praxiri buruz, eta inzuzen, oso pragmatikoa dira, eta oso lotuta daude bizikontu edo eta pragmata horiei. Bizikontu, arazo materialak eta bar. Hau dan esaten dut gero nuen esateko, baina esan aldut orain, nik uste dut pragmatismo hitza eta konzeptua eta azken finean politika bera oparitu zaiola eskumari. Eta hori ere kritikatu behar dala, eta eskumak eta eskuinak orokorrean pragmatiko hitza, pragmatismo hitza eta horiek erabiltzen dituenean trampa egiten duela. Eta trampa hori nolabait kritikatzea neurri batean aldaketa alternatiba, eraldaketa iraultza edo lako horik defendatzen duenari dagokiola. Eta egin behar duen lan bat dela. Ezin zaio oparitu ez pragmatismoa, ez praktika, ez pragmatikoa, ez olako hitzak. Horiek, modu zabal batean esan da, ezkerraren ondarea dira. Bueno, aziko naiz beraz, bidaitxo bat egiten, utopia, pragmatismoa eta praxia jorratu nahi ditu, oso egia zan, sakon edo azaletik jorratu aldira, baina lotu nahi ditu hirurak, Lehenengo, lehen esan dudan moduan, eta ez dute, utopia pribatuak baditugu, baina utopia pribatua da hori lehen ikusi dugun hori, lehiatu eta gainditu, irabazi eta arrakaste izan. Baina banaka. Utopia neoliberalean, utopia hori betetzea personari edo norberari dagokio eta banaka egiteko lan bat da.
Albak esan du lehen eta kontatu du, utopia zar, utopia berri arteko diferentzia hori, ikuste dut ja historia horretan antzko ikusten da nola ikasi den, ikasi dugun, utopia diseinu hori hartzaileak eta nola baita oso zehatzak eta nolakoa izango den, sortu behar den edo sortu beharko litzateke mundu hori, erabat zehaztea jotzen duten kontakizunak, liburuak, pelikulak eta horiek, azkenean horiekin guztiekin, ba, ez dakit nik, bueno, deskonfiantza bat izan behar dugu, eta horiek alde batera utzi beharko intuzke, eta pentsatu gehien bat modu zehatz gabe batean, ideal utopikoetan, bai, baina ez, ba, irudi utopiko zehatz, edo nahi baldin bauzue, programa utopiko zehatz nola sortu, eta bar. Hobe, hor duan moduan jarrita, ideal utopikoak eta irudimen utopikoari aukera ematea, irudimen utopikoz sortutako signifikatze edo esangura berriak, horiek sortzeari garrantzia emon, eta ez horren beste, ba hori utopia, baina bueno, hori nik uste dut, albaka ondoa azaldu duela, fase hori nolabait egina dagoela. Nik esaten dut beti, hartzen baldin badugu, adibidez Morena edo bueno, Campanella edo utopia klasikoak, ernazimendukoak edo gerokoak, berehala, guretzat berehala bihurtzen dira distopia, azten gara irakurtzen, eta nola hau. Nahiko batzuetan talka egiten dugu, han esaten dutenarekin, karo, ez dira gureak. Garaian garaikoa dira, eta beste garai batean idatzitakoak, guk orain idatzi alditugun modukoak, ez dira izango biharkoak. Baina, aldi berean, ikusten dugu utopia horietan, badagoela zerbait guretzat oraindik utopikoa izan daitekena, adibidez, berdintasuna, justizia, askatasuna, bueno, ba, hoiei garrantzia ematen baldin badiegu, badakigu gero osatu behar ditugula, zehaztu behar ditugula, eta batez ere gauzatu behar ditugula gure eguneroko bizitzetan, eta gure inguruko eta errealitate hurbilean. Hori da, niretzat importanteena, eta ez deskripzio hori, hori literaturan, zineman, eta egin beharko dute, eta holan erikatuko dute gure imaginarioa, baina azkenean, bigarren horretara, hau da, esangura berri hoiek eta esangura guztiak gurariak dira, gurari berri hoiek nola beteko ditugun niretzat importanteagoa da. Zein da utopien funtzioa galdetzen diot nire buruari hemen, eta erantzuna azkenean da, zertarako ditugun utopiak pentsatu behar dugu, zertarako nahi ditugu, utopia beti lotzen da aldaketarekin, beti. Eta iluzioarekin ere bai, edo beste modu batera esan da, aldaketa pizteko behar dugun iluzio eta behar dugun nolabait eraginkortasunarekin. Iluzio hutsa sortzeko ez dira, eta ez dira izan behar. Ekimenari, egiten dugunari, zentzua emateko bai. Baina zentzua, iluzio baino lehenago. Ekintzari zentzua emateko, eta honela ekintza pizteko. Eta lehen aipatu da, ezkortasunetik, ekintzara pasatzeko behar ditugu utopiak. Zertarako behar ditugu utopiak? Ezkortasunetik ekintzara pasatzeko. Hori izango litzateke nire erantzuna. Beste modu batera esan da. Ezkortasunetik abiatzen baldin bagara, beti ez gara abiatzen hain zuzen gure nolabait egoera ezkor, txar, gure min, gure oinaze horretatik. Batzuetan bestearen oinazetik abiatzen gara, elkartasunagatik edo, baina azkenean nolabait alde ezkor horretatik. Eta askotan abia puntua hori hor daukazuen hori da, hau ezin da izan, eta beste zerbait behar dugu, beste mundu bat behar dugu edo beste ez dakizer. Bestelakoa behar dugu eta hau ezin da izan. Hau ezin da izan, hau ezinezkoa da. Eta egia da, daukagun errealitatea, errealismo kapitalista hori esateraterako, ezinezkoa da, ezin da izan. Eta gainera ez hori bakarrik, erakutsi behar dugu ezinezkoa dela. Baina hortan ezin gara geratu. Utopia behar dugu, karo, hau ezin da izan eta zer behar dugu. Zer egin behar dugu, zer egingo dugu, nora jo behar dugu. Bueno, ba, bestelako esan duen moduan, bestelakoaren guraria piztu behar dugu. Hau ezin da izan, oazen ez, baina nola egingo dugu hori. Eta nire mezu bakarra benetan esaldi batean da, hori egin behar da, daukagun egoera ezkor eta nolabait errealista horretatik, nik beste modu batea esaten dut, hori sortu behar da, daukagun egoera material honetatik. Hori marxismoaren irakaspen bat baino ez da. Eta hori egin behar da, oraingo
sufrimendu, pasio, nolabait, pasio hitza erabili zuen Marxek behin, bitan, irutan, ez asko, baina hain zuzen aldaketa eta nolabait ekintza eta berak esango zuen moduan praxi iraultzailea sortu behar da pasio hoietatik, pasio hoiek gainditzeko, daukagun mundu honetatik, daukagun errealitate honetatik, urrengo urratz bat azmatzen. Ikusiko dugu. Bueno, beraz, abia puntu hau, aurrera. Hemen daukazue adibide bat, esan nahi dudana irudikatzeko. Adibideak oso txarra direnez, ni beti esaten dut adibideek mendeko hartzen dute. Hemen daukazue, lehenengo, nik esan dudan gurari edo esan gura ideal utopiko horiek hemen daude bi, justizia eta berdintasuna, eskortasunetik ideal utopiko zehaztu gabeak sortzen dira, hau ezin da izan, hau injustua da, justizia behar dugu. Errealitatea, errealitateren analisis kritiko batetik abiatu beharko ginateke, sentimendua da, hau ezin da izan, ezintasunaren edo ezinezkotasunaren eta jasanezinaren sentimendu horretatik urrats bat egin eta analisi kritiko hori egin, eta justizia eta berdintasuna esateaterako zehaztuko genuke zehaztu bide batean ari gara, zehaztuko genuke genero, adibidez, generoz gaindiko berdintasunean, edo arrazaz gaindiko berdintasunean, berdintasunean kasuan, edo nahi baldin baduzue. Joera utopikoak materializatze aldera, materializatu hitzak dituen konnotazio guztiarekin. Justizia materiala sortzera, berdintasun materiala sortzera. Eta urrengo urratza, adibidez, kasi-kasi izan dezakegu programatikoa dela, herriko jaietan libre bizitzeko aleginak egingo ditugu, alegin horiek zehaztuko ditugu, gelakiden artean esateaterako berdintasuna lortzeko ariketak egingo ditugu eskoletan eta barretan. Hemen dagoenak hartzen du zentzua hemendik, justiziatik, berdintasunetik, eta ideal utopikoa dira, ze azten baldin bagara justizia zehaztu nahian, azkenean azten gara bide honetan. Eta justiziari buruz bakoitzak eduki aldu bere irudikapena, bere sentimendua, bere sena, baina ez dakit ados jarriko ginateken. Baina bide horretan adostu behar dugu zer egingo dugun, imaginario horretan sortzen diren ideal guradi horiek bete alizateko. Beraz, zentzua hemendik dator, baina zentzu hori gauzatu behar da, egikaritu behar da. Eta hori egiten da gure jardunetan. Edo gure nahi baldin baduzue jarduna egunerokoetan eta gure eguneroko politiketan. Bueno, hemen ikusten da, marra gorri bat jartzen baldin badugu erdian, goitik bera, bueno, marratik bera, hobeto esan, esparru imaginarioa dugu, simbolikoa, eta goian berriz jardunak, egin beharreko jardunak. Bueno, ikusten dut honekin geratzen dela apur bet azalduta esan nahi dudan guztia. Eta azkenean, lotzea hemen goian dagoena eta hemen behan dagoena, hori izan behar dela praxi eraldatzaile, iraultzaile baten lana. Bueno, izan behar dela ez, olakoa dela, esan nahi dut. Beraz, galdera, baldin badalengo galdera egin dudan galdera izan da zertarako orain nola egin hori, eta nola egin gainera holan izan dadin, hau da, benetan ikus dezagun gure jardunetan zentzu utopiko hori betetzen ari garela, eta horrezegatik ere jardun horiek ikuspuntu horretatik zentzuzkoa direla, zentzua daukatela, eta beste aldetik ikusteko nolabait utopia betetze, bueno, betegarria edo gauzagarria edo olako zerbait esan genezake, badela, eta fatalismo horretatik ies egiteko. Bueno, horretarako pentsatu behar dugu, lehendabiziko urratza jarri dut hor, urratz gehiago daude, baina pentsatu behar dugu planteamendua beti dela planteamendu hipotetiko bat, eta ez hain zuzen planteamendu nolabait doktrinario eta itxi bat, hipotezia planteatu behar ditugu. Batez ere, hipotezi horiek lan hipotezi gisa. Zer da lan hipotezi bat? Bueno, hemen daukazue apur bet azalduta, egoera edo gertakari edo arazo bati buruzko ikerketan eta esplorazio jardunean, ekintzak gidatzen dituen ideia susmoa irudipena. Beste modu batera esan da, ideal utopiko hori izan litekena.
egiaztatu behar den azalpena eta konponbidea da. Egiaztatu. Eta egiaztatzen ez badugu, esperimentu baten bezala, batean bezala, atzera egin eta beste bat asmatu. Gauzatu behar den proiektua, bi, danak dira. Nik garrantzia handia ematen diot horri, sedeari. Ideal utopikoak ezin dira pentsatu ez printzipio eta ez dogma gisa. Pentsatu behar dira beti sede moduan. Eta sedea beti dago aurrean eta beti dago egiten dugunaren ostean. Beti da efektua eta ez da abia puntua. Horrezagatik, efektuetan, pragmatismoak hori izaten digu, efektuetan begiratu behar dugu benetan egiaztatzen ari garen, gauzatzen ari garen, egikaritzen ari garen ideal utopiko hori. Bueno, adibide bat. Hipotesi komunista. Badiuk holan planteatzen du komunismoa. Komunismo hipotesi bat da. Justizia hipotesi bat izan daiteken moduan. Edo berdintasuna hipotesi bat izan daiteken moduan. Hipotesia hasieran izango da oso zabala eta oso nolabait zehaztu gabea izan dudan moduan, baina gero lan hipotesi bihurtuko dugu gure jardunetan. Hemen daukazu adibidez, bueno, berak zelan azaltzen duen hipotesi komunista, eta zer den hipotesi bat, ez? Hipotesi bat, ez da adimenaren suposizio fantasiatzu bat, ez da irudimenaren asmazio sinesgarri edo sinestezin bat, ez da hori. Esperimentu gisa ulertu behar dugu. Pensamenduaren eskema orokor gisa. Esperientzia konkretuak sortu ditzakeena, esperientzia konkretuak hori azpimarratu dut. Eta horrela, ezarian gorpuztu eta egiaztatu aldena, hipotesiak egiaztatu behar dira. Hipotesi komunistak, ideiak, alegia, ideia komunistak ematen digun eskema baten posibilitate eta esperimentazioa eskaintzen dizkigu. Posibilitatea eta esperimentazioa. Hitz horiek ez dira askotan entzuten, posibilitate esperimentazioa politikan, baina baduko lan defendatzen du. Zehazten du, hipotesi komunista hori zertan den. Zehazten du, zehaztu behar delako. Ekoizpen prozesuaren desprivatizazioa adibidez. Estatuaren desagerrapena eta lana, bere polimorfismoan, hau da, lan banaketa, gainditu beharko genuke, eta bar, eta bar. Eta esaten dugu, komunistek, oraingo egoeran irudikatu daitezken era politikoa zehaztu behar dituzte. Oraingo egoeran, pentsatzeko modukoak diren politikak. Oraingo egoeran egin daitezkeenak. Ez, bueno, parkatu, urrengo urratzaren irudikapen sinesgarriak behar dira. Eta hoiek lortu ezean, esaten du, edo zein mugimendu irautzaile kalitzuan sartzen da. Ez du interbideik. Eta gehiago esaten du. Ez dugu egin behar, etorkizuneko paradizoaren margolan gartzu bat, erakargarria, pizgarria. Ez dugu hori egin behar. Hori zen, hain zuzen, Marxek asko kritikatu zuen, bueno, eta Engels, beti bikotea, kritikatu zuten sozialista utopikoen jarrera. Margolan eder hori, detaile guztiekin egin nahi izan zuten, baina zuten esaten nola joango zen, ara. Zuten bideari buruz gauza hundirik esaten, eta gainera beti abstrakzio, eta beti abstrakzio nolabait arraroetan ibiltzen ziren. Beraz, laburtuta, hipotesi pragmatikoaren bidea hau izango litzateke. Ideia utopiko horiek ditugu, edo ideia utopikoa besterik gabe, irudimenezko esangura gauzatzeko bideari ekin behar diogu, hori egin behar dugu lan hipotesi moduan, lan hipotesia berriro esaten dut, egiaztatu behar den zerbait da, susmo bat, ideia bat, gure ekintza, gure joarduna gidatuko duena, baina zuzen hori gauzatze aldera. Eta efektuak aztertu behar ditugu. Aztertu behar ditugu. Eta zein da azkenean balio neurgailua, zer ebaluazio edo azterketa hori egiteko zer erabiliko dugun? Ideia utopikoa. Zein neurritan, zein aldetan, zein modutan gauzatu den edo ez den gauzatu. Gauzatzen ez bada, berehala ikusten dugu ekintza horiek ez daukatela zentzu, gutxienez zentzu utopiko eraldatzaile hori. Eta bueno, hortan eztabaidak izango ditugu beti. Eta hortan eztabaida nolabait ideologiko, diskursibo, estrategikoa izango dugu beti. Beti egongo da zabalik. Zein neurritan gauzatu den edo ez den gauzatu. Baina nik uste dut gizarte mugimenduetan, aldaketa sozialean eta olako jardunetan ibiltzen den orok bak duela, batez ere urteetan ibili baldin bada, baduela
zenbat jakiteko betetzen ari den, zentzu hori betetzen ari den edo ez. Zango nuke hori jakintza praktiko hori zena, deitu aldiogu, badugula. Eta hori hain zuzen, pragmatismo iraultzaileari holan deituko dinoke, dagokion jakintza baino ez da. Pragmatismoari buruz, lau kontu. Lehenengo, lehen esan dudan moduan, eskumari edo nahi baldin baduzue aldaketarik nahi, aldaketa sakonik eta ez dakiz zer nahi ez duenari oparitutako hitzak da kontzeptua da. Eta opari hori nolabait kendu behar diegu. Boterearen pragmatismoa da hori, pragmatismo errealista edo dogmatikoa. Azkenean, pragmatismo horrek bakarrik esaten du gauza bat, eta da, errealismoa edo errealismotik hitz egin behar dugu, hau da daukagun errealitatea eta ezin da besterik egin. Beraz, ez da aldaketarako proposamena kontrakoa. Ezin da ezer egin. Ezin da ezer egin, berdin fatalismoa, lehen ikusi duguna. Eta badago, beste pragmatismo bat, adibidez nik hartu dut hau Isabel Stengers filosofoaren lanetik, behak esaten du, horren ikusiko dugu, pragmatismo nolabait espekulatzaile bat behar dugula, espekulatibo bat behar dugula, eta kontuan hartu behar dugu beti egoera jakin batean egin daitekeena urrengo urrats hori badiuren hitzetan, ez dela hildo bakar bat, ez da aukera bakar bat, beti egoten dira aukera asko. Errealitate itxi batean ere aukera asko egongo dira eta pragmatismo espekulatiboaren lehenengo lana da aukera horiek zabaltzea, mai gainean jartzea, erakustea eta jendeari horiek ere posiblea direla erakustea, hau da, posible batzuk daude, ez posible bakar bat. Referentziazko artikulu bat adibidez da hori, posible horiek gainera insistenteak dira. Behin da berriro agertuko zaizkigu, eta behin eta berriro pragmatismo dogmatiko eta nolabait botere pragmatismoa deitu dudanak, posible horien insistentzia izilaraziko du, behin eta berriro. Eta posible bakarra dagoela erakutsiko digu behin eta berriro. Bueno, Isabel Stengers eta bere, bueno, Didier Bebaitz horiek hartu dute ideia nolabait William Jamesen lanetik. William James izan zen pragmatismo amerikarren eskola horretan edo izan zen bitxiena nire ustez. Lehen albak aipatu du entz blogek egin zuen oso irakurketa txarra Jamesen lanai buruz, baina bueno, Stengersek hartzen du beste zerbait. Eta hartzen duena da azken finean, James oso antideterminista eta oso antifatalista zela, eta betitze egiten zuen materialismo pluriverso batetik, hau da, ez daukagu uniberso bakar bat, eta edozein egoera materialean, aukera asko egongo ditugu beti, egongo dira beti. Bueno, lau ideia, honetaz, Jamesek bota zuen esaldi famatuena, segurenera hor erdian daukazuena da, lehendabiziko ekintza askea, askatasunean siniestea da. Azke naiz zela siniesten dudanetik, hasiko naiz aske izaten. Baina hori ez da nahikoa. Hori adibidez gaur egun Jamesen lanetik egiten diren beste irakurketa merke batzuk, adibidez psikologia positiboarenak, eta horiek esaten digute horrekin nahikoa da. Siniesten baduzu libre zarela, libre zara. Ez. Ez da nahikoa. Horrek egiaztapena eta gauzapena behar du. Eta horrezegatik pragmatista izateko benetan, ez da sinietzi behar. Sinietzen duzuna gauzatu behar duzu. Sinietzen duzuna gauzatzen baduzu, sinietzen duzuna lan hipotesi moduan erabiltzen ari zara. Hau da, planteatu duzun, zure jardunaren bitartez lortuko duzun, egiaztatu nahi duzun hori lortuko duzu. Adibide bat, beste adibide bat. Iazko Irungo alardea. Galdetu zioten Urkulluri zer egingo zuen, eta berak erantzun zuen. Ikusiko duzu non egongo naizen. Egon behar dudan lekuan egongo naiz. Manu Lezertuak Arartekoak esan zuen, oso garrantzitsua da ordezkari politikoek esplizituki aitortzea zenolako ekarpena egiten duten urtero Irungo kaleetan berdintasunezko alardea antolatu eta ospatzen duten gizon emakumeek. Hau da,
hori erreibindikatu behar dute politikoek. Bueno, Urkullu zan joan Irunera, jakina. Zen agertu. Eta gaina gero esan zuen. Bueno, hori konpontzeaz dago politikoen esku. Hori hango, Irungo, jendeek konpondu behar dute. Haiek hitz egin behar dute. Eta esaldia zelan zen, bueno, elkarrizketa zintzo baten bidez konpondu behar dute hau dana. Eta nire galdea da, zein da hemen pragmatikoa? Zein da benetan lan hipotezia egiaztatzen eta gauzatzen ari den eragilea? Nik erantzuna, claro, adibidea horretarako hartu dut. Erantzuna da, pues, alardea egiten dutenak. Alardea egiten dutena dira pragmatikoak, eta Urkullu idealista utopiko utz eta inoso bat, baino ez. Hango jende konponduko dute. Ba, bueno, azkenean, hemen ikusten da oso ondo, lehen aipatu dudan diferentzia. Pragmatismo dogmatiko bat, bere burua, dogma gisa hartzen duena eta esaten duena, bakarrik ikusi eta aztertu behar ditugu zer lortuko dugun honen bitartez. Instrumentalismoa da hori, pragmatismoa baino. Eta ordun, lortzen dugunaren balioaren arabera, aurre ikusi aldudan efektuaren arabera, egingo dut edo ez dut egingo. Hori pragmatismoa dogma gisa hartzea da. Eta azkenean esaten ari dana da pragmatismo dogmatiko horrek esaten duena. Ezin da ezer egin. Etxipena, fatalismoa. Ah, konponduko da, bo denbora behar dugu. Ezin da ezer egin. Ez egin ezer. Zertarako, ez naiz joango. Eta beste aldetik kontrakoa daukagu. Daukagu benetako pragmatismoa nere ustez, eta kasu honetan nik esango nuke pragmatismo iraultzaile argi bat. Bai, egin daiteke. Eta guk lan hipotezi bat daukagu. Eta lan hipotezia da justizia, bueno, hipotezia da justizia, eta lan hipotezia da gure herrian, eta berdintasuna, eta gure lan hipotezia da gure herrian, jaietan, emakume eta gizonak, edo nor, edo zertan, eta modu aktibo batean, kasu honetan ekitaldirik nagusinean, edo parte hartzeko eskubidea duela, eta gainera egin egingo dugu. Egin egingo dugu. Egiaztatuko dugu hori posiblea dela, eta gainera egia dela. Egiaztatzen baldin badugu, eta hau ja itzoko bat da euskeraz, egiaztatzen baldin badugu zerbait, ideal bat, egiaztatzen dugu, hau da, egia bihurtzen dugu. Eta horrezegatik esan aldugu, egiak direla, Jamesek esango zuen hori, egiak direla egiaztatzen ditugun idealak. Hori da egia. Bestea ez da egia. Bestea gezurra da. Bueno, labur, hitz egin dut pragmatismoari buruz eta hitz egin dut oro har, baina pragmatismo iraultzailea zerbait bereziagoa da. Hemen ja sartu behar dugu iraultzaren ideia, baina kasu honetan ere iraultzaren ideiari buelta bat edo beste eman behar diogu, eta nik hemen proposatu dudan pragmatismoaren ikuspegitik da, pentsatu behar dugula iraultza ez bakarrik, ez dut esan nahi hori ez denik, ez bakarrik bapateko hori ere zalantzan jarri behar dugu, baina ez bakarrik gertara handi baten modura, goitik bera egoera bat aldatu edo sistema orden bat aldatuko duena, pentsatu behar dugu orden horren gako nagusiak aldatzen baldin baditugu gure eguneroko, adibidez, jardunetan, jardun horiek ere iraultzailea dira. Eta jardun horiek iraultzailea dira, iraultzaren nolabait ideal hori betetzen eta gauzatzen eta egikaritzen dugulako. Beraz, pragmatismo iraultzailea ez da iraultza prestatzea bakarrik, lehengo modura, pentsatuko genuke modura. Iraultza gauzatzea da. Ez denetan, ez osorik, ez alde eta zea guztietako, baina bai bere gako nagusi horretan, gure jardun hurbilean izan daiteken horretan. Baina hori, asmatuta zegoen, hori nik pragmatismo iraultzaile erabili dut hemen, ematen duk, horrezagatik erabiltzen dut, oximoron baten antza duelako, ez? Pragmatismo eta iraultza, kontrakoa dira. Ba ez, batu behar ditugu eta batuta zeuden praxi iraultzailearen kontzeptuan, aspalditik, baina nik uste dut, neurri batean ahaztu dela, edo, bueno, nahaztu dela, berdin zait. Zerangoaz denboraz, parkatu, Lorea?
Vale. Praxiari buruz oso azkar. Lehenengo oso esaldi famatua denez ere ekarri dut, baina bueno, Marxek esan zuen filosofoek mundua era desberdinetara interpretatu besterik ez dute egin eta kontua mundua aldatzea da. Horrenok ezagutzen dugu esaldi hau. Marxek zuen esan nahi mundua interpretatu behar ez dugunik, orain arte edo bueno, ordura arte hori baino ez dutela egin filosofoek eta zerbait gehiago egin behar zala. Zer egin behar zen? Aldatu. Hau da, interpretazio baten arabera ikusten baldin baduzu mundua ezinezkoa dela, hau ezin da jasan, hau ez da bideragarria, hau ezin dugu gehiago, aguantatu, hau bidegabea da. Hori, interpretazio hori egiten baldin baduzu ez geratu hortan. Hasi hori gauzatzen, hasi hori egikaritzen eta ez pentsatu hori gainera gauzatuko duzula hemendiko 20 urtera edo ez, urrengo zure urrengo urrats horretan badiuk esaten duen moduan, zure urrengo urrats horretan nola materializatuko duzun zure interpretazio hori. Hori da gakoa. Marxek bereizi zituen, bueno, lehenengo Marxen lanean praxiaren kontzeptua oso zabala da, lotuta dago era bat gizaki edo persona edo humanitatearen esentzia jotzen zuenarekin, lana, lan sortzailea, hau da, gure mundua, gure realitatea, gure ingurua aldatu beharra daukagu, hori da gure nolabait, gure natura esango zuen berak, eta harremanetan sartzen gara, abestian bezala, harremanetan sartzen gara gure inguruarekin, gure natura inguru horrekin, eta aldatuz, bizi beharra atera behar dugu. Hori Marxen ideia nagusia ibilbide horretan. Hori gainera jendearekin egiten dugu. Nahi eta nahi ez, soziala gara, zentzu guztietan. Beraz, taldean, elkarlanean, azten gara mundu aldatzen, azten gara geure buru aldatzen, eta hortatik nolabait garatuko dugu garena edo izan gaitezkeena. Gertatzen dena da askotan, tartean, harreman horiek antolatzen direla, ez bakoitzak bere garapen hori nolabait lor dezan, baizik eta garapen horretatik, hau da, bakoitzak duen mundua aldatzeko eta bere burua aldatzeko duen gaitasun eta jardun horretatik, nolabait, egin alduena, pribatizatzeko interferentzia bat egoten da. Horri, hain zuzen, deitu zion alienazioa. Alienatuta gaude gure lana, gure lanaren produktua, gure lanaren produktua izan beharko zuen gure buruaren garapena, gure duintasuna hitz batean, esplotatu egin dutelako. Lapurtu egin digute, bahitu egin digute, eta hori dena, ba, etekin bat ateratzeko. Bueno, hemen daukazue, beraz, Marxen lanean praxia txarra izan daiteke. Izan daiteke praxi alienatzaile bat. Eta praxia izan da, eta hori da berak inguruan ikusten duena. Eta lortu behar da, praxi askatzailea edo askea, lortu behar dugu. Eta horretarako bidea iraultza da. Praxi aske hori lortuko dugu, praxi alienatzaileari, kontra jartzen baldin badiogu, praxi iraultzaile bat. Beraz, bidea nolabait praxi iraultzailearena da. Nola egiten da hori edo zer izan daiteke hori. Bueno, hemen daukazu oso laburtuta eta orain hasiko naiz nire lengoa errepikatzen. Praxi iraultzailea, azkenean praxi askatzaile esaten dugunean edo aske esaten dugunean kontuan hartu hori dela, nork bere burua eta bere ingurua aldatzea besteekin batera elkarlanean, hau da, bizi beharra, baina libre. Eta lan horren bitartez ez bakarrik nire burua garatu, bestearen duintasuna ere garatuko dut. Hori da Marxen nolabait utopia. Bueno, berak jarri zion izena, dakizuenez, komunismoa. Lan hipotesi gisa ulertu aldugu praxi iraultzailea. Lortuko dugu komunismo hori, hau da, lortuko dugu gizarte bat nun bakoitzak egingo duen lan hori izango da bere burua sortzeko eta bere duintasuna objetibatzeko, materializatzeko lan bat, eta honela ere besteen duintasuna materializatuko duen, eta hori lortzeko gure lan hipotezia da praxi iraultzailea bera. Nola egin behar dugu hori?
hor daukazue Marxen nolabait aukera. Lehenengoa, sufrimendua azaldu behar da. Pasioi hitz egin behar zaie. Minai, baina minari eta desioari ere bai. Hitz egin behar zaie. Baina ez da horretan gera, ez gara horretan geratu behar. Ze pasio horiek normalean pasio alienatuak izango dira. Errealitatearen ulermen kritikoa behar dugu. Ulertu behar dugu zergatik gaude, adibidez, zergatik gauden esplotaturik, zapaldurik, bazterturik, zergatik, hor agertzen da moduan, botere erakunde eta harreman sozial horiek alienatu gaituzte. Hori ulertu behar dugu. Beraz, ulertu behar dugu zein den oinaze eta mina eta desio eta naia eta hoien, hau da, pasioen, azken filan, pasioen nolabait egiturak eta soziala, zein den jatorri sozial hori. Ulermen kritiko hori behar beharrezkoa da. Eta ulermen kritiko hori azkenean da, egoeran, dauden indarrak eta dauden egiturak eta zein diren ulertzea. Eta harremanak egiturak eta esaten dudanean da, nola antolatu diren harreman sozialak momentu batean, egoera jakin batean eta bar. Eta hori ulertzen ez badugu, ulermen kritiko barik, ezin izango dugu benetan, errealitate horretan ezer efektiborik egin. Eskotan ulermen kritikoa oso nekagarria da. Lan asko egin behar da. Igual irakurri behar da asko. Nik ez dut esaten bakarrik ulermen kritiko nolabait arrazional bat edo teoriko bat lortu behar dugunik. Ulermena, badakizue, ulertu aldugu, ulermenitza, ulertu aldugu, batetik, modu teoriko batean, ulertu dut ondo zein den kauza edo zein den edo zein izan daiteken honen baldintza eta ulertzen dut zergatik gertatzen da nau edo gai naiz teorikoki hau azaltzeko edo ulertu aldugu beste modu batera eta beste modu hori da ulertzen dut ondo usaindu egiten dut ikutu egiten dut ikusten dut eta azkenean horri deitzen diogu ezaguera edo zena baina hortan sentimenduak eta emozioak sartzen dira eta hori ere oso importantea da lehen aipatu dut lehen esan dut gehienetan ezkortasunetik abiatzen gara eta ezkortasuna benetan gehienetan emozionala da. Ezin dugu hau gehiago jasan. Horren zenbat, bueno, modan jarri izan hori azerre indignatu edo zelan esaten zuten. Bueno, ba, horretan geratuko bagina dena den oso bide txikia eta laburra egin dugu eta ez gara mugitu kasi-kasi azerralditik, ez? Horrezagatik ulermen kritiko honetan ikusi behar ditugu alde biak. Alde nahi baldin baduzu emozional hori, eta beste alde, neurri batean teorikoagoa, edo nahi duzuen moduan deitu. Eta hori dena egin behar da Marxen jarrera honetan, egin behar da helmuga utopikorik eskaini gabe. Marxek ez zuen hitz egin apenas gizarte komunistari buruz. Nola izango zen hori, zer gertatuko zen, zuen apenas gauza hundirik esan, eta gaina ez duen nahi, utopien kontra zegoen, utopia hoien kontra zegoen, eta utopia hoiek, gainera, beraentzat idealismo hutsa ziren, ez zioten jendeari azaltzen zergatik ari zen sufritzen benetan, ez zioten esaten zein zen sufrimendu horren benetako jatorria, eta hori azaldu barik, ez badakigu zein den benetan, horren atzean dagoen gakoa, nola aldatuko dugu egoera? Ezin izango dugu. Saiatuko gara beti gauzak aldatzen, edo zerotik, edo ez gauden tokitik, eta bar. Terry Eagletonek kontatzen du, oso txiste hona da, bueno, txiste edo, kontatzen du, bueno, berak esaten du irlandar prototipiko batek esango lukeel, ez? Galdetzen baldin badiozu irlandar bati, hemendik geltokira joateko bidea zein da? Eta erantzun tipiko bat omen da, geltokira joateko hobeto beste leku batetik hasi. Terry Eagletonek esaten du, hori zen sozialista utopikoen ideia, ez? Hemendik hasi ezkero, buf, ez dugu lortuko, bueno. Baina beste toki batetik hasiko bagina, nik imaginatzen dut, adibidez, pues ez dakite, utopia bat jarri, Euskal Estatu independente bat izan daiteke utopia bat. Ba, daukagun egoeratik astea oso bide txarra.
hobeto beste egoera batetik hasiko bagina. Jakina, beti, gauza guztiekin, ezta? Baina aukeratu aldugu benetan nondik hasiko garen? Ezin. Eta zin baldin badugu aukeratu nondik hasiko garen zer egin behar dugu. Ondo ezagutu non gauden. Oso ondo ezagutu non gauden. Eta oraingo egoera honetan, urrengo urratza zein izan daitekeen. Ez hemendik ez dakiz zenbat kilometrotara daukagun urratz hori nola egingo dugun. Ze batek dakiz zelan egingo dugun hori, bidean galtzen baldin bagara behin eta berriro. Eta gainera igual ez dugu guk egin behar bide hori. Igual beste batek egin behar du bide hori. Bi arretzi jaioko den batek. Esango diogu zein den bidea. Edo berak egin beharko du berea. Guk egin behar dugu gurea orain, momentu honetan. Eta urratz horretan jakin behar dugu, urratz horretan jakin behar dugu metaforaekin jarraiteko, betetzen ari garen bidea edo ez. Ez elmugara heldu garena, eta holan helduko garen. Ez, bidea betetzen ari gara edo ez. Eta bidea kentzen baldin badugu, metafora aztu, besterik gabe, jakin behar dugu, egiten ari garen horren bitartez, gure ideal utopiko horren zentzua gauzatzen dugun edo ez. Gauzatzen dugun, lehen esan dugun moduan, zati batean, parte batean, alderdi batean, neurri batean. Claro, neurri osoan eta oso osorik gauzatu nahi baldin baduzu zure ideal hori, seguruenera beste toki batetik hasi beharko duzu bidea. Baina zaila zaitez ordun beste toki horretara joaten. Bueno, hori zen gutxi gora bera Marxek esaten zuena, eta nik ere bat egiten dut horrekin. Bueno, uste dute bukatu behar dugula, beraz aurrera ingo dut, ikusten duzuen materia sozialei buruz hitz egin nahi nuen, jakintzaren auzia ere aipatu nahi nuen, baina irudimen immanenteari buruz hitz egin nahi nuen, eta hitz egin nahi nuen utopiak, bueno, hau oso interesgarria da, da Jamesonen beste aipu bat, eta gustatzen zait batez ere azpimarratu dudana. Bera, utopologiari buruz ari da hitz egiten, eta zertarako balio duen, edo nik galdetu da moduan zertarako balio behar duten ezea utopiek, eta esaten du, bueno, ba, zentzu horretan utopologiak edo berpiztuko ditu gogoan aspaldi lokartu diren alderdi batzuk. Erabili gabe atrofiatu diren irudimen politiko, historiko eta sozialaren organoak. Atrofiatuta ditugu, egia da. Aspalditik landu ez ditugun praxiaren giharrak. Baina praxiak, Jameson marxistaren aldetik, ba, nik adirazi nahi izan dudan modutik jotzen du, Egiteko ohiturarik gabe, ez da sublimatuta ere, ahaztu ditugun keinu iraultzaileak. Bueno, horiek guztiak berpiztu eta nolabait zerrebatu behar dira azkenean praxian bertan. Baina zoritzarrez praxi komunista, oda Marxen praxi hori, edo praxi iraultzailea, trebatzeko oso leku gutxi daukagu. Oso leku gutxi. Oso kiroldegi gutxi dago kirol horretarako. Badaude. Eta hemen ere, jardunaldi honetan ikusiko dira batzuk. Badaude. Eta horrezagatik mimatu behar dira. Baina ez dira asko. Eta bukatzeko, olako itzaldi batean txizek ezin dugu aztu, eta aipu bat ekarri behar da beti, pues, nik ekarri dugu bat. Hau da, ez dugu batzen horien liburua, bai, Trotskiren aurkezpen edo Txitzekek idatzi zuen liburu bat, Trotski liburuz, Trotski aurkezten ez. Eta esaten du Trotskik amets bat izan zuela, eta amets horretan Lenin agertzen zitzaiola, Lenin hilda dago, baina Lenin horrek ez daki, ametseko Lenin horrek ez daki hildela. Eta hor, bueno, elkarrizketa bat daukat, eta bar. Eta Txitzekek esaten du, hilda dagoela ez dakien Lenin horrek irudikatzen du ez dugula proiektu utopikoi uko egiteko gogorik. Ez dugu gogorik, behar ditugu. Ez ditugula gure egoeraren mugak onartu nahi. Hau ezin da, jasan, hau ez da, bidezkoa. Egoeraren mugak ez ditugu onartu nahi. Ez dugu bat egin nahi hasieran azaldu dudan Fischerren errealismo kapitalista horrekin. Lenin hilkorra zen eta okerrak egin zituen denok bezala. Bada ordua beraz, hiltzen uzdiezaiogun eta gure arazoi modu pragmatiko batean ez ideologikoan eut diezaiogun. Txitzek ez da pragmatismoarekin lotzen askotan, Ez dugu, baina hemen berako lan esaten du. Hala ere, Leninek bizirik dirau beste zentzu batean, bizi da Alan Badiuk emantzipazio universalaren betiereko ideia deritzona
gorpuzten duen neurrian. Ideia hori, gorpuzten duen neurrian, Lenin simbolo moduan, bizirik dirau. Alegia, porrotek eta hondamendiek ezabatu ezin duten justiziaren aldeko borroka eternala gorpuzten duen neurrian. Goian daukazue, pragmatismo horren deia, eta behan daukazue nolabait ideal utopikoen aldeko deia. Biak batuta, ba, lehen aipatu dudan, eta nik defendatu nahi izan dudan, ba, pragmatismo iraultzailearen ideia, edo beste modu batera, eta klasiko den ja Marxen lanetik hartuta, praxi iraultzailearen defensa. Hemen bukatzeko biak dituzu. Ondo uztarturik gainera. Bueno, eskerrik asko edu, eta, bueno, zuek ez preocupatu ze eduren artikulua udazkeneko jakinen agertuko da, orduan, bersio luzea, ba, hori, negoziatuko dugu, praxia egingo dugu. Galderarik, gira dukizunik, komentariorik, bai, eskerrik asko edu. Oso oso interesgarria, gina. Ondo, ez? Ohartarazi diguzu utopismoak izan ditzakeen mugak, ahuldadeak, arriskuak eta abar. Baina nik galdetu nahi dizut ia pragmatismoari ere ikusten dizkiozun. Horrelako mugak, ahuldadeak, arriskuak eta abar, ez? Ze igual eguneroko hizkeran askotan erabiltzen dugu pragmatismo hitza norabide honetan, ez? Tokatzen da pragmatikoak izatea. Eta horrekin esan nahi dugu, onartu behar ditugula ditugun baldintzak. Ez? Orduan, ezin dugu egin nahi dugun bezala, baizik eta ahal dugun bezala. Ez? Eta ulerkera honetan ere arrisku batzuk ikusi daitezke, ez? Nahiko egibistakoak. Orduan horren inguruko hausnarketatxoa ere eskatuko nizuke. Bai. Ea pragmatismoari ere ikusten dizkiozun ahuldadeak, arriskuak, dagoenaren erreprodukzioan jaustea, norabide horretan. Bai, bueno, kontzeptu hauek guztia daukate arrisku bera. Ba, idealismo, pragmatismo, utopismo, nahi duzu, guztia daukate, ez? Eta bihurtzen dira, erretorikan bihurtzen dira arma, ez? Eta azkenean galtzen dugu biztatik zer esan nahi duten edo zertarako erabiltzen dugun hobeto esan. Eta nik esan dut, pragmatismoa eskuinari egin zaion opari bat da. Eta horrezagatik erabiltzen den gehienetan, erabiltzen da esateko ezin dela ezer egin. Ezin dela ezer egin, edo besterik ezin dela egin. Ez dut azaldu ondo, bueno, azkarri bili naizelako, Isabel Stengersen lanean, berak berizten du, nolabait, posible eta probable. Eta zaten du, badago nolabait pragmatismo bat, probable pragmatismo bat, eta azkenean horrek egiten duena beti izaten da, ja berez probatu dena, gertatu delako edo holan egiten delako, horri ematen dio nolabait, posible izatearen tasun hori. Hau da, bakarrik egin daiteke, probablea dena. Hau da, ja probatuta daukaguna. Frogatuta eta probatuta, gauza biak. Hau da, egin dugu, eta egin dugunez, badakigu holan egin be aldela. Eta berak esaten du, ez posiblen pragmatismoa aldarrikatu behar du, eta posiblen pragmatismoa biatzen da, nolabait, ideia batetik. Ideia da, egoera, edo zein egoeratan aukera asko daudela. Edo zein egoeratan aukera asko daudela. Zuk aukeratu, hor baduzu lan bat, aukeraketa. Beste bat, ze sede edo helburu bete nahi duzu? Zein da zure sedea? Ez printzipioa, sedea, lortu nahi duzuna, gauzatu nahi duzu, egin nahi duzuna, lortu nahi duzuna, zer da? Karo, sedea izan daiteke zure interes propio, edo izan daiteke interes kolektibo bat, edo izan daiteke, lehen esan duan munduan, ideal utopiko bat, sedea. Urrengoa, bete duzu? Demagun zure sedea dela, sede benetan, sede kolektibo, eraldatzaile, neurri baten iraultzailea nahi duzuna. Bete duzu, zelan jakingo duzu. Horre, ez da bai da beti izango dugu irekita.
Eta eztabaida hori da hain zuzen neurri handi batean, eztabaida ideologikoa eta politikoa eta estrategikoa eta bar. Erantzun argirik dago, ez, hau ez da psikologo esaltzen dituzten metodo horiek bezalakoa, kontrakoa da, lana eskatzen du. Eta lana, eta gainera eztabaida, eta eztabaida, eta politika eskatzen du, eta antagonismoen nolabait kontra zera hori eskatzen du. Leninek adibidez idatzi zuenean zer egin, Lenin aipatu behar da ere, bai. Idatzi zuen nola lortu. Nik esan du lehen, nola baino, etengabeko lana da, hori egiten ari garen ala ez jakitea. Ebaluazio bat, azkenean, oso modakoa dira, ez? Baina hori egiten da zenez, neurri handi batean. Bete dugu ez dugu bete. Jarri dudan adibide hori, alardeena, nik uste dut, hortan ikusten da oso ondo, bete dutela, badakite. Lortu dutena izutena, ez, oraindik ez, jarraitu beharko dute. Beste batzuk esango dute, hau ezan bidea, beste bide bat, eta eztabaida edukiko dute, seguruenera. Baina azkenean hor parte hartzen duten guztiek sentitzen dute bete dutela zedea, seguru nago. Eta azkenean, aukera, pragmatismoaren kaltea da, nik holan deitu dudan hori, pragmatismo dogmatikoa. Hau da, azkenean instrumentalismo utz bat. Pentsatzen duzunean ez ekintza zure zedea lortzeko, pentsatzen duzunean etekina zein den eta horren arabera egingo dute ez dute egingo. Etekinaren arabera. Pentsatu nola lortu nahi duzun hori eta ordun eta nola esaten dudanean esaten dut oso modu materialista posibilista. Nola lortuko duzun nahi duzuna. Baina esaldatu nahi duzuna. Hori da pragmatismo dogmatikoari eta pragmatismo normalean kalean erabiltzen den pragmatismo horri main egitea. Hala aldatuko dut nire helburua nire zedea eta edo nire zedearen nolabait gauzapen txiki bat ez dut egingo, ezin dudalako egin osoa. Orduan, berriro jausten gara, nik hasieratik esan dudan moduan, kritikatu nahi dudan fatalismoa. Hau dana, azken finean, fatalismoaren kontrako defense, bueno, kontrako nolabait aldarri bat baino ez da. A ver, edo, ai, ama. Ura. Bai. Zure hitzaldia entzunez, etorri zait gogora, azken aldi honetan, ezagutu dudan, bueno, nik edituko diot, pragmatismo irautzailearen adibiderik edernetako bat, lurralde askearen mugimendua. Eta horri buruz galdetu nahi nizun, nola pasaden udazkenean kaleratu zuten liburuzka bat ehun konpromisoekin eta ehun konpromiso eskatzen edo proposatzen ziren hori egunerokotasunean zuk zeuk hartzen duzun auto hoietan gizarte aldatzeko, ez? Ez dakit ezagutzen duzun mugimendua, ez? Horren kontura nahi nizunik eskatu iritzia, ez? Bueno, gauza bi, ez mugimendua ez dut ezagutzen, baina bi, lehenengoa. Bizitzan pragmatismo iraultzailetik kanpoko gauza asko egin beharko ditugu, eta egingo ditugu. Nik ez dut defendatzen inundik inora, altzatzen garenetik eta oera joatzen garen erate, iraultza egiten ibili behar garenik. Hori bat, nire jarrera da, respetatzen dut kontrako uste duena. Beste bat, eguneroko bizitzan denok bihurtual gara neurri horretan, esan nahi dut, militante zutzu edo santu, berdin zaite hitz. Baina, aldi berean, ulertu behar dugu, ritmo horretan ezin dala bizi. Esan nahi dut, eta oso errez jausten gara horretan. Nik defendatzen baldin badut pragmatismoa ez da eguneroko jardun guztietan helburu iraultzaileak sartzeko. Nik defendatzen dut helburu iraultzaileak sartzen ditugunetan izateko
ideia argi bat gauzapen, egiaztapen, egikaritzeari buruz. Hau da, helburu iraultzaile horiek bete behar ditugu. Eguneroko jarduna da, 24 orduko jarduna da, nik ez dut hori uste. Politizatu behar da bizitzaren alde oro, bai. Baina egin aldugu hori eta etengabe egin nolabait saltu ikaragarri bat beti egunero gauden egoeratik nahi ditugun sedeetara eta hori, nik ez dut hori defendatzen. Alde horretatik nahiko, ez dakit nola esan, bueno, nire jarrera da, esan nahi dut, pragmatiko iraultzaile izango naiz batzuetan eta beste batzuetan pragmatiko dogmatiko izango naiz, seguro. Seguro. Eta nik uste dut, gainera hor batzuetan gertatzen zaigu gauza bat, eta da, azten dugula pragmatismo iraultzaile edo gutxienez eraldatzaile honen ezaugarri bat azpimarratu duena, eta da, ekintza sortu behar dela dugun egoera horretatik, eta ez nahiko genuken beste puntu batetik, gauden tokitik aritu behar du. Eta gauden toki horretatik, batzuetan gure ikusmena eta gure ulermena oso mugatua izaten da, eta behar dugu beste batzuen laguntza ulertzeko modu zabalago batean gertatzen ari dena, edo ulertzeko beste leku batzuetatik zer gertatzen den. Baina, karo, modu berean ulertu behar dugu, besteak ere, beste pozizio eta beste abia puntu batean daudela, eta ezin zaiela eskatu, pues ez dakit, nik nere buruari eskatuko nioken moduan, edo gehiago. Ez dakit ulertu den esan nahi duela. Aprobetsatuz aurrean daukagula psikologo bat. Ez. Berri, bueno, hemen igual zure aurrean bai, eh? Niri, hola niru ditu zait. Psikologiatik itxegiten diguzula. Nik aldera bat egin nahi dutxut. Ekologistek planteatzen dugun kolapsoa. Guk egiten dugun krisi ekologikoaren aurreko irudikapena, da, kolapsora goazela. Hori fatalista da. Hori katastrofista da. Zego mendio emango diguz, ez izateko fatalista. Nolabait hori pragmatiko iraultzaileak izateko, ekologistek, euskal ekologistek, zer izan behar du. Bueno, nik hasieran kasi-kasi ez dut esan, baina kontrako adibide moduan nuen, katastrofismo hori, katastrofismo hitz ez dakite jarri behar dugun, baina, bueno, kolaksoaren ideia eta hori dana, azken finean da, errealismo kapitalistari aurre egiteko erakutsi behar den ezintasuna, hau ezin da izan, holan ezin da jarraitu, hau aldatu beharra dago. Hori da, hain zuzen, fatalismoari aurre egin, ezin dugu ezer egin esaten denean, eta egin behar dugu, azken aukera izan daiteke, baina egin behar dugu, eta gainera hori urgente, premiazkoa da, zerbait egitea. Eaz, hori fatalismoa alde horretatik ez da. Beste kontu bada, batzuetan nazten dira fatalismo, determinismo eta nolabait baldintzak, edo nahi baldin baduzu modu zabalago batean esan da, egoeraren indarra, eta historiaren indarra nolabait. Fatalismoa azkenean nik lotzen du beti ekintzarekin. Ezin da ezer egin, zertarako arduratu, zertarako kezkatu horrekin. Ezin dugu ezer egin. Determinismoa neurri batean fatalismoaren antzekoa da, hau da, guk kontrolatzen ez ditugun indar eta eragileek eragiten digute eta guk kontrolatzen ez ditugunez nola eragingo diogu guk geure bizitzari horiek duten boterea eta eskumena eta almena ez badaukagu. Baina neurri batean determinismoak ere esaten du, bueno, gauzak holan izango dira, baina horrek ez du esan nahi zuk ez duzu parte hartu behar ez duzunik, lagundu behar duzu gauzak holan izan daitezen eta kontra egin alzaio. Determinismo horretan esate baterako, gaur egun denok, hemen gauden guztiok, lagundu diogu adibidez kolakso hori gerta dadin. Eta lagundu diogun neurrian badakigu ordun kontrakoa egin dezakegula. Laguntza hori ukatu aldiogula neurri batean edo bestean. Baina hori berrio esaten dut hori
erakutsi behar da, eta irakatsi behar da, eta jakin behar du, eta telebatu behar gara ere horri aurre egiten. Pues, garraioaren kontua, adibidez. Argi eta garbi. Edo, zaborrarena hemen aipatu alda. Zaborrarena, ez dakit. Aldiberean ikusten dugu, ezin dugula, hori dela nolabait indar guztiek horretara bultzatzen gaituzte, eta azkenean guk egin behar dugula. Txarrena da, ja psikologia aipatu duzula, txarrena da, neoliberalismoaren trikimailu psikologiko nagusiena dela, beti erantzunkizunaren delegazioa. Eta erantzunkizun horren nolabait azken kate begia gugara, eta orduan errua gurea da. Are gehiago, errua zurea da, Iñaki. Kolakso horren errua zurea da. Claro, hori esaten digute. Banakatzen dugu ardura, banakatzen dugu, hau da, banakatzen dugu erantzunkizuna, eta gero, azten dugu egiturak daudela, sistema bat dugula hortan, eta ez dala kontu, horrezatik esan dut hasieran, oinazea, mina, desioa, ez dira egoera subjetiboak. Egoera objetibo baten bizipenak dira. Subjetiboa alde horretatik. Baina langile baten mina, prekarizatutako gazte baten mina, ez da bere mina. Inundik inora. Hori gainera, lehen esan dut. Marxek azaldu zuen oso ondo. Eta kasu honetan ere bai. Fatalismo ez da determinismo, eta determinismo ez da urrengo urratza, ez da ulertzea zein egoeratan gauden, zein den gure ingoera, eta egoera horretan zer muga eta ze aukera edo almen ditugun. Egoera guztiek, egoera orain edo inguru sozial eta zera, sozial guztiek egiten gaituzten neurrian mugatzen gaituzte, baina aldi berean almenak ematen dizkigute. Mugak askotan nabaritzen ditugu eta bizitzen ditugu, mugak direlako, eta orduan gure desion, gurarien eta gure eseden mugak direlako eta talka egiten dugu haiekin, baina askotan ez gara konturatzen zein diren gure almen, aukera, edo beste modu batera esan da gure baliabide, zein diren. Hoiek aztu egiten ditugu. Takete erantzun dudan nahiko. Eta gauza bat, psikologoa ez, filosofoa, eta soziologian doktorea. Osea, psikologiarekin, nondik. Bueno, hemen utziko dugu saioa, orain bazkaria, eta hirurak, 10 gutxi, 5 gutxitan berriro hemen izango gara, zaintzaren inguruan.